Gaurko gobernu saioan, ikerketa eta garapenerako 12 milioi euroko diru laguntza onartu du exekutiboak. Garapen ekonomikoaren diru laguntza deialdiaren bidez, industria ikerketa eta esperimentazio garapenean aritzeko proiektuak lagunduko dira. Hala, 1 milioi bideratuko dira, enpresa bakarraren proiektuetara, enpresen arteko elkarlanean egindako proiektuetara eta ezagutzaren transferentziarako proiektuetara. Deialdi horrekin, aurten 148 proiektu lagundu ditu gobernuak 11 milioi eurorekin.